Kaixo gazteok, zemot zabiltzate. Badakit desiatzen zaudetela web orrialderik ederren eta txukunen aukitzeko, baina kontu pixka bat eduki behar dugu erabiltzen ditugun edukiekin. Badakit guztiok sartzen ditugula izena Googleen eta edozein argazki erabiltzen dugula, baina gaurkoan bideoen bidez saiatuko gara pixka bat jakiten eskubide eta lizentzien inguruan. Beraz, 9-10 pausu emango ditugu, 10 asko jota, Orduan joango gara pausuz pausu ikusten, zertan eduki beharko dugun kontua eta zeren erresponsable izango garen hemendik aurrera. Lehenengoarekin hasiko gara, zer da egile eskubidea? Egile eskubidea lege multzo bat da, Lege multzo bat da non egilerei eskaintzen zaizkien eskubide moral eta patrimonialak biltzen diren. Oraintxe bertan web orrialdeari buruz ari gara eta bertan lehenengo gauza etortzen zaiguna burura irudiak dira, baina egile eskubideoen multzo edo lege multzo hauetan musika, irudiak, argazkilaritza, zinea eta beste hainbat area sartuko litzateke. Bigarrena, noiz eta non egokitu daiteke, edo egokitu daitezke eskubide hauek? Egia da, eskubide hauek beti eduki bati lotuta egongo direla, Ez da ideia bati lotuta inoiz egongo, eduki bati lotuta egon behar dira. Beraz, guk pentsatutakoa eta guk sortutakoa hor daukagunean, orduantxe horri esleituta egongo dira eskubide hauek. Beraz, ez ideia bati lotuta, Eduki bati lotuta egongo dira. Hirugarren galdera izango litzateke, lago egile eskubide mundialik. Gure web orrialdea azkenean munduan egongo da, ezta? Erantzuna ezezkoa da, herrialde bakoitzak bere egile eskubideak dauzka, baina egia da nahiko harmonizatuak daudela. Beraz, biztatu bat bota, baina ez gara oso galduak ibiliko. Laugarren puntu honek gauza bati erantzuten dio. Eske nik ez nekien, ni ez nintzen fijatu, nik ez nuen irakurri. Horrek ez dugu esertarako balioko, Gure izena jartzen duguna web orrialdean guretzat egokitzen ari gara gauza guztiak. Orduan nik ez nekien, justifikazio horrek ez dugu esertarako balioko. Beraz, hemendik aurrera erabiltzen ditugun errekurtsoak ondo begiratzen hasiko gara. Honek ez dugu esertarako balioko edo eskakintzak izateak ez dugu salbatuko esertaz. Bosgarren puntu honetan jakingo dugu, arau hauste honek norra errespontsabilizatzen duen, Eta web orrialdearen jabe legala izango da erantzule. Kasu honetan, diseinatzaileak ez dauka errorik. Gero gu, jabe legal moduan diseinatzailearekin hitz egin beharko dugu, ikusteko berak nondik atera dituen edo zer referentzia dauzkan erabilitako eduki horren inguruan. Baina, erantzule gu izango gara web orrialdearen jabe legal moduan, Beraz, ondo begiratu gauzak. 6. puntuan argi ikusiko dugu zer ez dugun egin behar. Nik uste dut aurreko puntua pixkat buruan baldin baduzkagu, argi geratzen dela ez dugun egin behar da edo zer gauza hartu eta gure orrialdean jarri erreferentziari gabe eta inolako aldaketarik eman gabe. Tekstuekin berdinak gertatzen da, ezingo dugu tekstu bat web orrialde batetik hartu eta gurean jarri inolako aldaketa edo erreferentziari gabe. Beraz, hori ezin dugu egin. 7. puntuan, pixka bat zuentzako ikerketa bat proposatuko dizuet, Lizentzien inguruan arituko gara, baina bideo asko luzatuko litzaidake zuentzat azalduko banu puntuz puntu lizentzia bakoitza. Beraz, sartu orain interneten eta begiratu zen lizentzia mota dauden. Creative Commons askok ezagutuko duzu, baina Fair Use, Freeware asko daude, Beraz, begiratu, gogoratu domeinu publiko irudiak ere edo eduki audiovisualak badaudela, beraz, lizentzia mota desberdinak begiratu eta klasean eztabaidatu zuen artean zein iruditzen zaizuen egokiago zuen erabilietarako, Beraz, animo eta ikertzera. 8. Beraz, galdetzen egongo zarete zuen burueri, oso ondo, eta orain nola egin dezaken nik web orrialde txukun bat? Azteko, hasi gaitezke gu sortzaile egiten. Beraz, guk diseinatu alditugu bai ikonoak, edo bai argazkiak, edo behar ditugun errekurtso audiovisual hauek, Bestela gogoratu, lizentziak badakizkigu, beraz, lizentziape horretan dauden edukiak ere bai, erabili ahalko ditugu, beraiek edo sortzaile ikusten diguten eran. Beste alde batetik, egia da, herrialdearekin kontaktua daukagunez, herrialdeko bai musikari, argazkilari edo beste hainbat sortzaileri eskatu aldizkiegula edukiak edo behar ditugun errekurtsoak. Eta baita gogoratu, banku, bai ikono edo argazki bankuak badaudela interneten. Beraz, orrialde horietatik ere bai lortu dezakegu laguntza pixka bat. Baina gogoratu, gu sortzaileak izan gaitezke eta guk sortu dezakegu azkenean gure web orrialderako behar ditugun eduki guztiak. Beraz, animo. Bukatzen goaz eta 9. puntu honekin pixka bat esan nahi dizuegu,
norengan eduki dezakezuen konfiantza edo ez. Eta azkenean, horrelako munduetan hobeto da gauzak eta dokumentuak ondo antolatuak izatea eta erreferentzia horiek gordetzea. Argazki bat lortzen baldin badugu lizentziapean dagoena web orrialderen batetik, gorde bai ordenagailuari argazki bat ateraz, edo pantailari argazki bat ateraz, edo dena delako, baina oso interesgarria da dokumentu baten edukitzea gordeta erreferentzia guztiak. Eta heldu gara azkenengo pausura, ez da inbesterako izan, ez da, hau azkenengo puntu moduan gogoratzeko batzutan WordPress erabiltzen ditugunean eta plantillak erabiltzen ditugunean bertan argazki batzuk datoz plantilla moduan. Argazki hauen eskubide horiek ondo begiratu behar ditugu, batzutan beste baten plantillaren lizentziapean datozelako. Beraz, plantilla igual erabili dezakegu, baina bertan datozen argazkiak ez. Beraz, ondo begiratu hau azkenengo puntu bezala, eta berriz errepaso bat eman lizentzia guztieri, zuek sortzaile sentitu, eta ziur gaude oso web orrialde txukun eta ederrak egingo dituzuela. Beraz, animo, eta aurrera!